Kaixo, bideo honetan esplikatuko dut nola marrazten diren zuzen paraleloak eta zuzen perpendikularrak. Horretarako erabiliko dut eskuaira, bale? Eta erregela bat. Bai? Erregela hau erabiliko dut eskuaira ez muitzearren, bale? Lehendabizi hasiko naiz zuzen paraleloekin. Zuzen paraleloak dira sekula elkartzen ez dien zuzenak. Beraz, eskuaira jarriko dut beste erregelaren ondoan, bai? Eta muituko dut eskuaira irristatzen egongo balitz bezala. Saiatu behar da, tira, beste erregelaren ondoan elkartuta izaten, ziurtatzeko, bai, zuzenak ondo aterako diela. Ikusten denez, bai, zuzen paraleloak atera dira. Lehen esan dudan bezala, zuzen paraleloak dira sekula elkartzen ez dien zuzenak. Orain, jarriko dut erregela hau azpian, bale? Eta eskuaira jarriko dut bere gainean, baina orain, bai, egongo da, tira, zuzen, bai, hau da, lehen izan dut horizontalean eta orain vertikalean jarriko dut eskuaira. Eta hasiko naiz, bale, zuzen perpendikularrak marrazten. Zuzen perpendikularrak dira zuzenak nun elkartzen dien puntu batean, bale, eta puntu horretan sortzen dira lau angelu, eta angelu horiek dazkate 90 gradu. Guztira, lau angeluen batura egin ezkero, 300 eta 360 graduko emaitza aterako da. Beste bideo batean, esplikatuko dut nola egiten dien zuzen paraleloak eta perpendikularrak, baina ez bakarrikan eskuaira erabiliz. Kartagoiarekin batera baizik.